alkateak ustete badaukazula zuk etxean zer kontau birraititeren historia edo konta iguzu apurtxu beze zuek edertu daki zutenez eta Karlako Gogorak plantatzen ari den edo antolatzen ari den ekintza programaren inguruen ba, klaro, alkate moduen tokaten jatan niri honen inguruko aurkezpenak egitea eta zuek lagundutea, ezta? Eta plantatzen duzunen edo kaletun dutxasunean zure buruari zergatik hau, zergatik direz baliagarriak horrelako erakusketak, horrelako programak, ba, nik uste galdera oso klora, erantzun klaro bat dekola, ezta? Oroimena ez galtzeko, hain zuzen. Niri pertsonalki zer diatorkite burure, ba, bire ititaren esperientzia. Nik beti aitit eta mama bueno, bizi zintxe zirenean ez da. Haiegaz berbeiten nebanean, gerrataren ostean, gertatu zanaren inguruko kontakizunako tanten oskuruenean. Izen, oza, niretzat izen zen flipantea jakitea edo oskurbitzea egun baten, nola, bat batean, oza, bueno, ez ustean harrapatu ninduen, ez da, jakiteak nire aititearen aita fusilatu zutela, ez da, Jose Luis Uribe Bilbao esan neban aurreneko gunean. Da, claro, hori, nire ustez, izin de gizarte honen islada bat, nola, isilpean mantendu dugun hangoko bizi zaurien esperientzia eta da beti galdetu dutzen nire buruari zergatik hori, ez? Zergatik mantentzen zen isilpean zure, bueno, gertakizun familiar bat edo pertsonala hortik gizarteratzera salto hori emotea zelan egin genke? Ni nire esperientzia propetik ni bizi izan duten eta hori, amorru hori, ez? Ez jakiteak zergatatu zen, bizi izatea horren ez usteak harrapatzea jakitea hori, ez? Osa, egun baten kontatzen dozte amama nola nire aititeren aita fusilatu zutela. Eta ez dakiz, nire 18-20 urte izango nebazan, ez? Momentu horretan. Da, niri gertatutakoa, seguru familia askotan gertatu egin dela, ez da? Nola gizarteratu hori? Ba, honen moduko erakusketa bategaz. Ikusten dozunean familiar bat, zenide bat ikusten dozunean hor, edo zenide baten, edo zurabizen ikusten dozunean, jazta zara galdetzen ia zugaz, bai, zein da hori. Zerre mandokan norbera gaz. Karo, edo irudi be, horrek, nik uste horrelako erakusketek sortzen dutela, eragin handia dekotela gizarten. Karo, horretarako be bai, ezinbestekoa da, arakatzea jendea ona. Eta hori bai dela zaila.